Gaur antolatu dugu, ospatu dugu gaur, gure txapelketa Loren Pardo, da gure 27. aldiz antolatzen dugula txapelketa hau, orduan ja da txapelketa bat tradizioarekin, eta aurten etorri dira 32 talde. Eta gutxi gora bera 400 eta piko jokalariak. Eta denak dira, hemen deitzen dira benjaminak, bestaldean alebinak, baina dira aurrak 11 eta 13 urteen artean. Eta beti etortzen dira hemen iparraldeko taldeak, nivel desberdinetako taldeak, Abiron, Baione, Biarritz Olimpik, hor daude top 14, lehenengo divizioan, baita ere federalbikoak, Hendaia bezala, baina Urruña baita ere, eta beti kontatzen dugu gure txapelketan bestaldeko taldearekin. Aurten etorri dira Bera, Hernani eta Ordizia, baina urtero normalean bestaldeko taldeak etortzen dira. Eta baita ere beste talde frantsesak iparraldetik kanpo, adibidez, Ortez, Gerenarzu Gagon, eta beste taldeak. Bukatzen dugunean beti lasaiago gelditzen naiz, zeren azkenean, dakizute bezala, olako txapelketa bat antolatzea, nahiko lana dauka ez da, baina oso posik, ze azkenean ikusten duzu hainbeste aurrak, jolasten rugby, da oportunidadea bat baita ere gurasoak etortzeko eta bere aurrei txapelketa batean jolastea, eta jolasten duzu baita ere beste taldean normalean ligan ez duzu jolasten. Nik beti esaten dut, berdina, azkenean ere kaso da adibide bat. Ni Donostiarra naiz, Donostian bizigea, baina hemen Hendaiara etorri ginen rugby ikasteko eta frantsesa ikasteko baita ere, nire aurrak, eta animatzen dut bestaldeko bai taldeak etortzeko gure txapelketara, baina baita ere Irungo, Hondarribiko aurrak honea etortzea eta gure rugbyren eskolan ikasteko.